Ikusten duzue Mirri eta Txiribiton, betiko Mirri eta Txiribiton izaten jarraitzen dutela. Baina aukera politia utzi didate zuekin kantatxo bat egiteko. Nahi alduzue? Bai, eta Gabon festatan garenez, Gabon kanta bat egitea baino aproposago? Nahi alduzue kanta ezagun bat, denok batera egingo duguena. Ator nahi duzue? Denok batera kantatuko dugu? Ea ba, ator. Ator mutiletxera, gaztaina ximelak jatera, Gabon gaua ospatutzeko aitaren tamaren ondoan. Ikusiko dut aita barrezka, ama ere poz atseginez. Eragion mutil aurreko da molin hori, gaztainak erre artean, txiplik txaplakur. Gabon gaua pozik igaro dezagun. Ator mutiletxera, gaztaina ximelak jatera, Gabon gaua ospatutzeko aitaren tamaren ondoan. Ikusiko dut aita barrezka, ama ere poz atseginez. Eragion mutil aurreko da molin horri, gaztainak erre artean, txiplik txaplakur. Gabon gaua pozik igaro dezagun. Hostia! Badakizue zer den hau. Inflamatutako azeituna bat. Ix. Zer Mirri? Hau, andereñok eman dio Txiribitonia izue. Andereñok? Ikastolan, eixen ez duelako jakiten. Zero patatero, izue, zero patatero. Mirri, eta egia alda ziurra dago Andereñok Txiribitoni eman diola eta ez Mirriri. Ojo. Mirri munduko bailasorik askarrena da, eta Mirrik beti ateratzen du ikastolan, oso bikain. Ze ateratzen du Mirrik ikastolan? Oso bikain. Ba ezpere Mirri. Ze ateratzen du Mirrik ikastolan? Oso bikain. Ba ezpere begiratzera noa txartel honetan ze jartzen duen. Egia da? Txiribiton jartzen du? Xandiat ba. Zer Txiribiton? Baina batez bi kalabaza eman dizkik Andereñok? Jopelas, Txiribiton prudentzia pixka bat, Kakari arrabatuko du gorregin, Baina nola da hori? Ah, ez da Mirrirena dela? Mirrik ere jaso duela kalabaza? Mirrik ze ateratzen du ikastolan beti? Begira dezagun. Oso bikain. Begira dezagun kalabaza honen txartelak zer dioen. Mirri baldaki zer dioen? Madein ta iguan. Ez ba, hemen argita garbi jartzen du Mirri! Beraz, Mirrirena izan da, zero patateroa. Txiribiton, kalabaza hau, irea du. Beraz, Mirri jauna ez da inazkarra, Andereñok ere kalabazak eman... Oi, mira ze polita! Tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la. Mirri eta Txiribiton! Nazkatu nahi zuek biorekin! Ekarri berela pupitrak eskola baten hasiko gerata. Azkar! Opena. Txirrien eskolak izaten dira. Ikagarria espelgarriak ikusiko zuen. Mirri eta Txiribiton! Bai. Gezurra dirudi beti zuekin. Izaten dira. Zerbait, probetxuko zerbait egin nahi eta beti zuek isekan, beti zuek txorakeritan.
Horrein bukatuko zizkizue zuen isekarako eta bromarako gogoak. Eskola ematen hasiko gera, eta ikusiko duzue ze arraio egiten dugun orain. Beti ametsetan bizi dira haue, beti. Mirri eta Txiribiton, ikuste alduzue? Lo daude? Lo! Mirri eta Txiribiton. Mirri eta Txiribiton! Zer egiten duzue hor lo? Ire rolloekin hasten esenean beti lotaratzen garen ez, gaur pentsatu diago... Zer rollo? Lehendabizi lotaratzea eta horrela ez diago ire rollo aguantatzen. Zer rollo, Mirri? Irre rollo, mordollo, rekete bollo eta potollo. Eta gua, joio! Mirri eta Txiribiton, eseri bertan. Gaur eskola eman ordez beste gauza bat egingo dugu. Nik galderak egingo ditut eta zuek erantzun egin beharko dituzuen nire galderak. Mai. Lehenengo galdera, Mirrirentzat izango da. Animaliei buruz. Kopela, Txirri, horretan Txiribitonek bentaja zeukak. Zergatik? Bera ere animalia galanta delako. Mirri eta Txiribiton, Mirri! Egongo atzerate geldik! Mirri! Lehenengo galdera. Hemen ditugu 3 abere. Txerria, behia eta sugea. Mai. 3 hauetatik, Mirri, batek bakarrik, ez du isatzik, ez du buztanik. Zuek isilik egon aurtsoak, bera bakarrik pentsatu behar baitu, asmatu behar baitu. Zeinek ez du isatzik, 3etatik, behia, txerriak ala sugeak. Txerriak. Nor? Txerriak. Txerriak, ondo esan aldu aurrak? Ea, Txiribiton? Arrastariak, sugeak, ondo esan du aurrak? Noski, Mirri, sugea da, isatz buztanik ez duen bakarra, baina zergatik esan duk txerria, Mirri, zergatik esan duk? Txiribitonen buztanik ez daukalako. Mirri eta Txiribiton. Mirri eta Txiribiton! Mirri eta Txiribiton! Eseri. Bigarren galdera, Txiribiton entzat. Ea, Mirri, zer da hau? Hori partxiz moderno bat. Nola partxiz modernoa? Partxiz abstrakto ditako bat. Haurtxoak, zer da hau? Euskal Herriko mapa, ez da? Bai, noski! Galdera Txiribiton entzat, baina zuek ez salatu, berak bakarri pentsa dezala. Txiribiton, hemen ditugu Euskal Herriko provintzia lurralde guztiak. Badugu Xiberoa, Baxi Nafarra, Lapurdi, Nafarroa, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba. Non dago, entzun ondo, non dago, ze lurraldetan dago Donostia, Txiribiton. Hori baxekian, Ja, esan. Men, Xiberoan, Gorago, Baxi Nafarran, Lapurdin dago Donostia? Ondo esan du haurtxoak? Ea Mirri! Mirri jakin zuen. Non dago Donostia? Hemen txebertan, Araban, Gasteizetik gertu. Araban dago haurtxoak? Mirri, nola egongo da Araban? Bai jauna, niko nuntza etortzeakoan ikusi dia txartel bat nola kortzen zuen Donostiara, bera seinale hemen gertu dagoela. Mirri, horrek ez du esan nahi Donostia, Araban dagoeni baizik eta hortik abiatzen dela Donostira doan bidea. Eta ez, ni joaten aizenean taberna batera eta komuna non dagoen jakin nahi bali bause, han txartel bat jartzen du fletxa bat, gexi bat, komuna, beraz seinale antxe bertan dagoena, beraz, hori ez dute jartzen Txiribiton handi pasatzen baldin bada, usainen gatik jakiten delako, baina bestela, fletxa de seinale. Mirri! Mirri eta Txiribiton! Txiribiton eta Mirri! Usten? Geldik! Ikusten? Orain zuen pupitreak etorri, utzi eta ez zatozte hona. Berehala! Zuekin gauza honik ez dagota. Orain jarriko dizuet matematika ariketa zail bat, zaila. Baina zuek haurtxoak, zuentzat oso erreza izango baita, zuek xilik egon. Hain da zaila egin behar dizuedan matematika froga hau, biok konzentratu egin behar duzuela. Oso konzentratu egin behar dugu. badakit bera nahiko konzentratua dagoela, baina oraindik gehiago. Niretzat zaila denik ez dago, Ondo konzentratu, ondo hausnartu, Bai. begiak itxita ondo pentsatu,
eta soluzioa eman. Dizena, hola esan da kaka egitela guazela Entzun, matetik. hemen duzue matematika froga. 2 bider lau. Ez, kalkuladorarik ez. Baina Mirri, onartzen dut zaila dela. Baina inden ez zaila, irabazleari sari bat emango diot. Sari bat, Sari merezi bat emango diot, sorpresa bat. Asmatzen duenari. Bai, baina lehendabizi pentsatu ezazue, begiak itxi eta ondo konzentratu. konzentratzen gaude. Ni sarien bila noa eta, Hautxoak? Begira zenolako sariak ditudan hauentzat. Haze bi petardo jarriko dizkiedan. Zuek, Txirri, konzentratu naiz. Zaude oraindik. Zaude, azken prestakuntzak egiten ari naizta. Ea, Mirri eta Txiribiton, Ja, konzentratu dena ja. 2 bider lau, zenbat dira? Ni badakit, zen badiren. Bota! 2 bider lau, xarruina bakalau. Ondo. Txiribiton, 2 bider lau, zenbat dira? 2 bider lau, Bost, kaketan post. ondo aldaude biak aurrak. Desastre, Txiribiton, desastre. Baina begira, Mirri, fenomeno. Mirri eta Txiribiton. Bai. Aurrak eta nik erabaki bat hartu dugu. Bikain benetan egin duzuela, erantzuna zoragarriak emon Bai. dituzule, ez da urtsuak? Eta sari bana merezi duzuela, ez da? Aha. Biontza xeria? Biontzat, bakoitzarentzat sari bana, zuen pupitrean sartuak Hori da. daude, Juan haiek jasotzera Mirri eta Txiribiton. Mirrirentzat merezimendu osoz, eta Txiribitonentzat miserikordiaz, baina ez importa, bio xabalekoa gaiata, Txiribiton, hain nolako esaria izango den, ai, xaria, ai, Oia! Ikusian duzu ez xari mandigun txirri. Ikusian duzu ez xari. Hau ere trampasikin badu, arrapatuko ikusi duzu ez. Baina ez azarritu, Mirri! Baina Mirri! Kala mila nalako ikusiko dugu Baina txarra bat txantxala besterik ez zuen, Mirri! Bai.